Bueno, gu grebarako deia egin genuenetik ona, grebarako arrazoi berriak daudela iruditzen zaigu. Eta grebarako arrazoi berrien artean kokatzen dugu eh, gazteizko gobernuak onartu berri duen eh, aurrekontu proiektua. Arrazoi berrien artean kokatzen dugu Nafarroko gobernuak aurkezu duen aurrekontu proposamena eta baita ere arratsi berrien artean e, ba bueno ba ezagutu dugun e, ba SOE eta Podemosen arteko akordio programatikoa. Akordio programatiko horretan e, borondate eta asmo kontuak daude, neurri zehatzak gutxi, egia da neurri positibo izolaturen bat badagoela. Baina ez dago azken urteetako e, lan erreformak eta pentsio erreformak atzera botatzeko borondate politikorik. Dagoena da, neurri isolaturen bat, peperen gareko erreforma m, basatiei mugapen bat jartzeko. Ez daude, e, grebara eraman gaituzten aldarrikapen taulako neurriak bertan jasota. Ez zailo erantzuten modi positibo batean, grebara eraman gaituzten aldarrikapen horiei. Horregatik, ikusten duguna da, arrazoi gehiago daudela, Eta hortarriaren hogeita marrean, ba, langileak deitzen ditugu ba, Euskal Herriko eh, lantokiak ustu eta kaleak betetzera.